Asto, zer emango duzu arratsaldeko merendura? Merendu? Lagunekin antolatu duguna. Bakoitzak bere gustuko zerbait eramatea erran genuen. Ja, ire bat ahaztuta neukan? Nik patata tortilla prestatzea erabaki dut. Oso ideia ona. Horrela lagun zeliakoek ere jan dezakete. Sator, zergatik ez dituzu bi prestatzen? Bi? Bakoitzak bat egiteko erran genuen. Ez kezkatu horregatik hori arazoa baldin bada. Zuk bateraman, eta nik bestea! Asto ez hasi, eta pentsatu zer egin behar duzun. Zure aginduetara, sator jator sargentua! Egunon, Polita! Egunon. Zeritxura ona duen zure pastelak. Eta zaporea hobea izango du. Hala ere, arratsaldera arte irautea nahi baduzu, erne ibili. Zergatik uste duzu, ba nirekin ekarri dudala. Astok erran dizu, ez duela deus prestatu. Nola ez duela ezer prestatu? Ez, deus ere ez. Pentsa, niri bi tortilla egiteko erran dit. Ez du erremediorik. Orduan, zergatik ekarri duzu zurekin? Astronautaketan ereak, gozaritan ez jateko. Ez duzu erremediorik. Lasaieneko gozalduta natorre, Bapo, gozalduta. Bai. Zerera mango duzu merendura? Txokolatezko eta bananazko galleta batzuk. Non utzi dituzu? Sukaldean uzten. Non dago astronauta? Zeba. Ez duelako gozaldu. Eta ez duelako deus prestatu merendurako. Asto, ez esan nire galletak jandituzula gozatzeko. Lasai, Nerea. Enekoren pastela gozaltzera nator. Ez da pentsatu ere, Asto. Hau merendurako da. Zerera mango duzu merendura? Begira, zuek patata tortilla, pastela eta galletak eramango dituzu, ez da? Ba, nik eramango, gozea! Poco en sal.
etorri berrion albistegira. Entzun ongi ikusentzuleak, entzun ongi, urtzeari utzi diote ipar eta hego poloek. Badakizue, gizakiok sortutako kutsaduraren ondorioz, planeta berotzen eta berotzen ari dela. Eta berotegi efektuaren ondorioz, ipar eta hego poloko glaziarrak urtzen ari zirela. Baina mirari bat gertatu da, lagunok. Mirari bat gertatu da. Urtzeari utzi diote poloak. Eta antxe dugu asto txiki. Agur terdi asto txiki. Zer berri ipar poloan? Kaixo guztioi, hemen nago artikoan! Ez altzen den ba, iparpoloan? Iparpoloari artikoa esaten zaio! Eta egopoloari? Antartida! Egia da beraz! Poloek urtzeari utzi diotela. Bai, egia da. Eta hemen utz izugarria egiten du. Berri benetan pozgarria da hori asto txiki. Beharrezkoak zaizkigu glaziar osasuntsuak. Zertarako? Glaziarrak beharrezkoak dira ama lurraren orekarako. Ozeanoaren zirkulazioa regulatzen dute, zeobia xurgatzen, eta gainera, urtzen zioazen enean, bertako animalia eta landareak desagertzen ari ziren. Aizu, ikusi alduzu animaliaren bat bertan? Artz polar bat ikusi dut, handia! Oh, ba, eskerrik asko informazioagatik asto txiki, kontu zibili eta urrengo bat arte! Osasuna lagun! Zorionak zuri! Zorionak txiki! Azkenean iritsi da zure urte bete zeguna! Aze poza! Aizue, ze argazki politak bidali dizkigu zen aste honetan! Bene-benetan, eskerrik asko! Ikusi nahi? Begira! Esnatu naiz egun asteko irrikan,